Kaixo, ni tutorea naiz, eta nire ordutegian badaukat saio batean gurasoekin biltzeko. Saio hori, ordutegi hori, bidali nahi diet gurasoei haiek erreserbatzeko, baina claro, guraso batzuk erreserbatzen badute, besteei ez agertzea nahi dut. Nola egiten da hori? Zoaz Google Kalendarrera. Eta hautatu eguna. Noiz daukazu libre gurasoekin biltzeko? Astelehenetan? Ba, klikatu behin. Garrantzitsua da behin klikatzea, eh? Bitan klikatzen baduzu, irekitzen da pantaila hau, eta hau ez dugu nahi. Guk nahi dugu behin klikatuz hau agertzea. Eta hemen dago koska. Horas disponibles. Klikatu horas disponibles eta gehitu izenburua. Orain bai, nahi baduzu, klikatu más opciones. Nire tutoretza ordua da astelehenetan 12etatik ordu bat terdiak arte. Astelehenean hasi, astelehenean bukatu. Tartetxo horretan bi bilera egingo ditut. Beraz, 45 minutuko bilerak izango dira. Bi bilera izateko. Eta bakarrik tutoretza ordua izango da irailaren 17an? Edo astelehenero? Nire kasuan astelehenero izango da. Nahi baduzu ere, personaliza dezakezu. Nola? Adibidez, errepikatzeko 15ean behin bakarrik, cada 2 semanas, astelehenero, edo errepikatzeko astero, astelehenean, asteartean, hemen hautatzen duzu. Noiz arte, noiz bukatzen da. Bale, nik utziko dut astelehenero biltzeko gurasoekin. Non? Eskolan. Orduan, adi egon, eguna astelehenean hasi, astelehenean bukatu, ordutegia, 12etatik ordu bat erdiak arte, eta bi bilera egingo ditut. 45 minutuko bilerak, errepikatzeko astelehenero. Gorde hau, hemen agertzen da bilera tutorearekin, eta orain, irekitzen badugu deialdi hau, agertzen da página de citas de este calendario. Hau da gurasoekin partekatu behar duzun helbidea. Bai, helbide luze hau. Egingo dugu proba. Kopiatuko dut helbide hau eta bidaliko diet gurasoei. Idatzi hemen gurasoen helbideak. Gaia izango da tutorearekin biltzeko eta mezu bat. Kaixo, nirekin biltzeko, mesedez klikatu hemen eta erreserba egin. Agur, zure tutorea. Bidali. Ja está. Orain sartuko naiz korreoan guraso bezala. Begira, hemen dago mezua. Ireki mezua eta kaixo, nirekin biltzeko, mesedez klikatu hemen. Irekitzen da egutegia, bilatzen du non dagoen tutoretza ordua, eta hemen dago. Astelehenean bi aukera daude aukeratzeko. Niri komeni zait, orain gurasoa naiz, eh? Niri komeni zait 12etan. Klikatu hemen, eta bilera tutorearekin nire izena, gurasoaren izena, non, eskolan, eta hemen nahi baduzu, gehitu ohar bat. Guardar, eta ja erreserbatuta dago zita hori. Zer gertatzen da? Beste gurasoek ez dutela ikusiko zita hori hautagai. Egingo dugu proba. Itxiko dut saio hau, beste guraso bezala sartzen naiz, eta guraso honek ere badauka mezu bera. Irekitzen du, sartzen da egutegian, eta begira, orain lehenengo 45 minutuak okupatuta daude. Bakarrik erreserba dezaket irailaren 15eko bilera edo irailaren 24ko bilera. Bai, hemen bi ditut. Pues hartuko dut hau. Hemen oharra eta guardar. Erreserbatuta dago zita hau. Orain nola ikusiko du irakasleak? Buelta gaitezen irakaslearen ikuspegira. Hemen dago irakaslea. Eta ikusten duzuenez, hau oraindik libre dago, baina hemen klikatzen badut, AlonsoQuijanok hartu du erreserba hau. Eta gainera, agertzen zait, oharra, matematikari buruz hitz egin nahi du. Eta beste erreserba bat dago hemen. Nork hartu du? Ahí ba, Santxok hartu du erreserba eta oharra hemen dago. Beste urrian edo azaroan oraindik bilerak libre daude. Baina irailean, bai 17an, bai 24an, bata okupauta dago. Da modurik errezena eta erabilgarriena tutoreak partekatzeko tutoretza orduak edo bilerak egiteko orduak gurasoekin. Eskerrik asko, agur!